Eteak teknologiari buruzko aholkuak jaso ahal izango dituzte Gernika Lumon. Eusko Jaurlaritzaren enpresa garapenerako euskal agentziek lanbide ekimenekin lankidetzan doako aholkularitza teknologikoa eskaintzen dien mikroenpresa txiki eta ertainei zein ekintzailei. Enpresa sareari laguntzeko ekimen honen helburua, enpresen lehiakortasuna eta eraginkortasuna hobetzea dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletxetik, eta digitalizaziora hurbiltzen laguntzea ere bai, elektronikaren, informazioaren eta komunikazioaren teknologien gaineko tailer praktikoen bidez. Lanbide ekimenak zentroaren bidez, aholkulari propioen taldeak eguneroko jardunean teknologiak sartzen lagunduko 30 langile arteko ekintzaile, autonomo edo mikroenpresei, Gernika Lumoko udalaren arabera. Jon Lejarraga, lanbide ekimeneko presidentearen esanetan, tresna horiek aukera emango diete bezero gehiago lortzeko, produktu eta zerbitzuak sustatzean gehiago saltzeko, bezeroekin interakzioan aritzeko, eskaerei aurrea hartzeko eta horrela zerbitzu diferentzial batekin fidelizatu ahal izateko. Bestalde asmoa, ziberseguragoak izaten ikastean, lapurretak, manipulazioak edo datu baiketak saihestuko dituzten tresna eta praktiken bidez eskuzko zereginak simplifikatu edo ezabatzea da. Era berean, enpresa arintzeko tresnak emango direla jakinarazi dute, mugikorren erabilera dimentsua izango duen bulego virtual bat izan da, eta eraginkorragoak izango direla esan dute. Irudi berritzailea emango dutela esateaz gain. Zerbitzu hori aurten jarriko dela martxan esan dute, lehen aldiz izango dela, eta doako aholkularitza teknologikoa izango duela. Saioak lanbide ekimenak erakundearen prestakuntza aretoan egingo direla diote, egun desberdinetan eta plaza mugatuak izango dituztela. Lehenengoa irailaren 21 hasiko dela diote, tiket bai landuta eta haren atzetik joango dira, enpresa interneten urriak 5, enpresa poltsikoan urriak 26, kudeaketa digital eta jasangarria duen enpresa, azaroak 9, eta zibererasoetarako prest dagoen enpresa, azaroak 30 egingo dena. Ekintzaileek, autonomoek edo saio horietako edo zeinetan parte hartu nahi dutenek izena eman beharko dute, lanbide ekimenak zentroan dagoen inprimakia beteta, edo 94 6 25 47 telefono zenbakira deituta. Lejarragaren hitzetan gutxienez 2 tailerretan eman beharko da izena, eta tailerren ondoren aholkularitza pertsonalizatua jasotzeko aukera izango dute.